Kerman eta entzungailua. Eta azkenean, langile pilo bat kale gorrira. Ze iruditzen? Kerman, zurekin ari naiz. Kendu belarritik ditxosozko MP3 hau. Baina, kontuz, Alberto, 6 hilabetean egon naiz aparatu honen zain. 6 hilabete? MP3 bat besterik ez data. Nonai saltzen dituzte? Ez da MP3a, entzungailua da. Eta ona gainera, punta-puntako teknologia. Errusiarrak 40 urtean aritu ziren hau presatzen. Kostaio ematen du? Ez oso tresna konplexua da. Errusia aldetik ekarritakoa. Erabiltzen ikasteko honelako zen liburu bat irakurri behar izan dut. Baina dida irakurri dut, 2 egunean. Errusiatik, mesedez, Kerman. Horrelako trasteak teledendan saltzen dituzte orain. Teledendan? Oker zabiltzan. Gure bizilaguna 10 urtean aritu zen lanean Sobietar Batasunean. 1978tik 1988ra. Sobietar Batasunean, zer zen ba? Espioi sekretua ala? Jakin egin nahi! 10 urtean, edota 6 hilabetean esaten dugunean, 10 urtez jarraian, edota 6 hilabetez jarraian adierazi nahi dugu. Hau da, etenik gabe. Edonola ere, zertarako nahi duzuk entzungailu bat? Zertarako nahi dut entzungailua? Bai. Besteen hizketaldiak entzuteko. Eta orain isilik, sekulako hizketaldia harrapatu dut. Eta nor ari zara espiatzen orain? Nor ari nahi zen espiatzen? Bai. Ama eta izeba Carmen, utzi isilik. Ama eta izeba, ze interes dauka horrek? Ea zer interes daukan ama eta izeba espiatzeak? Nabari da zuk ez dituzula bi horiek ezagutzen. Kerman, kendu belarriti ditxosozko aparatu hori. Oso itxusia da kontu jaten egotea. Kerman, entzuten didazu? Ea entzuten dizun. Bai, entzungo ez dizut ba. Horieko juak zuri entzuteko ez da entzungailurik behar gizona. Kerman. Galderak errepikatzean, aditz laguntzaileari erantzi ohi diogu. Ze? Ea entzuten dizudan? Ze galdetu didazu? Nor ari naizen espiatzen? Akabo, ez dizut berriro esango. Oso itxusia da kontu jaten aritzea. Alberto? Ara. Alberto, zertan ari zara? Ze? Zertan ari zaren? Ekarri hona entzungailu hori. Itzanon pizka batean, sekulakoa botatzen ari da izeba Carmen. Benetan, ez zer dio ba? Ze? Izeba Carmenek zer dioen? Zure osaba Carmelo desagertu zen garaia sari dira. Ez da izango. 5 orduan tontakeriak baino ez dituzte esan, eta orain hasi behar. Ekarri hona entzungailua. Inola ere ez. Alberto, 6 urtean aritu naiz osaba Carmelori zer gertatu zitzaion jakinaian. Ara, bizirik omen dago. Alberto, ekarri hona. Ekartzeko esan dizut. Espioitzan aritu da gaur Kerman Errusiatik ekarritako trastearekin. 5 egunean eta 5 orduan esaten dugunean zehazki zer esan nahi dugun ikusi dugu gaur. Hau da, 5 egunez jarraian eta 5 orduz jarraian. Bestalde, galderak errepikatzen ditugunean aditz laguntzaileari ipintzen diogula ere ikusi dugu. Ea izeba Carmenek zer dioen? Edo, entzungailua zertarako behar dudan? Horixe gaur ikusitakoa lagunok, zuek ere badakizue, ezta? Honekin edo harekin, baina egin.